Debagoienako EH Bilduk eskualderako landu duen proiektu estrategikoa aurkeztu zuen Bergarako seminarioan egindako aurkezpen ekitaldian. Euskal gizarteak datozen hamarkadetan parean izango dituen erronkei aurre egiteko ekintza plana diseinatu dute eta 3 ardatz nagusitan banatu dute: ongizatea, trantsizio ekosoziala eta eremu sozioekonomikoa. Hilabete igaro da aurkezpen hori egin zutela eta gaurkoan platoan ditugu gurekin plan estrategiko horretan sakontzeko Maider Moras Arraseteko alkatea, arratsaldeon. Eta Igor Tome, Debagoienako EH Bilduren bertako kidea, arratsalde zuri ere. Arratsaldeon. Aipatu dugu hilabete gutxi gora bera, igaro dela plan estrategiko hori landu zen dutela, aurkeztu dutela, hobeto esan da. Lehen hilabete honetan, ez dakit jada hasi zarete lanean, nolako hilabete izan da azkenengo hau? Planan lanketan ibili gara azkenengo ikasturtea, bai? Pitxemat ikusten geben, EH Bildu urtiak doia eskualdeontako udal desberdinak kudeatzen, eta bai ikusten geben erronka batzuri aurre egiteko, gaur egun parez pare ditugun erronkak dimensio bastante garrantzitsua dago jako, izan larrialdi klimatikoa, izan aldaketa demografikoak, izan arrakala sozioekonomikoan areagotzia, horren ikusten geben udalak txiki geratzen da bitzela erronka batzuri aurre egiteko. Ez da hortarako egual eskualde eskalak eskaintzen dozkula, eskala bat interesgarri xaua modu eraginkorra hauian aurre egiteko horri. Toran pitxemat ikusten geben gogoeta hori inbiarra, lurralde gogoeta bat, eta pitxemat gure eskuartze politikoa, udaletatik aratago, baina eskualde eskalan pentsa egiteko. Ikasturte hau igaro du lanketa hortan, eta aurreko hilabetian seminarioan aurkeztu gebena, izan zen horren emaitza ero. Epatu dugu 3 ardatzetan edo, gutxi gara bera, aurkeztu zen utela plan estrategiko hori, ongizatea, trantsizio ekosoziala eta eremu sozioekonomikoa, zergatik 3 ardatz horiek? Ikusten gebelako azkenean, udala txiki geratzen ari diren eta eskualde eskalak aukera interesgarriagoak eskaini aldozkun eremu horreitako 3 nabarmen ziala justo horrek, trantsizio ekosoziala, sozioekonomia eta ongizatea. Eta pitxin bat, nolabait akotaitiagatik bebait ikusita, aipatzen nabilen, dimensio hondiko gaur egungo erronka horreiri erantzuteko, 3 arlo horrei ziala, segurazki sakontzeko eta aztertzeko bihar gaizen eusen arluak, Torregatik altolatu du 3 hildo honetan gogoeta hori eta plana beha bai. Ongizatearen ardatzaera bideratuko gara orain, hori delako lan lerroetako bat, zer jasotzen da bertan eta ze erronka aurkitu dituzue bertan? Ongizatean erronka nagusia dira batetik gizarte bazterkeriari eta pobreziari aurre egitea, zetik areagotzen ari diren fenomenoa dira, eta bestetik aldaketa demografikoak egarten da bitzen errealitate barri bat, hau da gizartean zahartzeari erantzutea. Batez be, zaintza politika berpentsatzea eta zerbitzu sozialak, gizarte zerbitzuak jende danari iristea. Hortarago, hori oso arlo potentia da, eta gure ekintza lerroa batez be banatu du 3 interbentzio lerro nagusian. Bat, zaintza eremuko langileen duintzea, lanak eta zerbitzu horreik fintzea eta bartabar, bestetik etxe bizitzan problematikari erantzutea, eta azkenik harrera herrien sare bat sortzea, nolabait migrazio, fluxu migratorioen fenomenoi erantzuteko. Eta nolako neurriak hartzea aurre ikusten duzue, edo nolako neurriak hartzeko lan egingo duzue datozen hilabeteetan? Hortxe lan hildo horretan, bata da zaintzen duten pertsonen duintasuna eta beren lan baldintzako betzia, bestalde batetik etxe bizitzaren problematika, Igorrek ondo esan dauen bezala, eta arrakala ekonomikoa murrizten dituzten neurrixetan. Horrek izango dira 3 ardatz konkretuak. Azken finean be, Igorrek ondo esaten dauen bezala, badie gai batzuk edo politikak egin behar die, dano herri guztietan oso antzerakoak. Orduen, holako entitate supra, horretik gainera dauen entitate batek asko sobeto erantzuten dota, danok dauzkogun arazo berdin horrei. Eta irudikatzen hasi altzarete ze politika egin daitezkeen ardatz honi begira? Eredu azken finean gu baita udaletan bagabiltza garatzen azken urteetan. Ez pinean ikusten duna da, batzutan, herri batzutan agian, o herri guztietan zerbitzu dena bermatzeko zailtasun batzu dauzela, bestetik baita beste hausi batzu erantzuteko implikazio komunitarioan lan gehiagoen biula, harrera herrien sarea iteko adibidez, hau da, ziren plan honen gauzapenean eta gogoetan, eta gero bukaran igual sakonduko gehiago hortan, itxendun beste hausnarketa bada, gaur egun parian dakun erronka kolosal horreiri aurre egiteko administrazio publikoa ez dela nahikoa. Bero bestelako aliantza batzuk, gizarteko beste sektore batzukin, eta baita pitin bat horri buelta batzuk emuten gabitz. Batez beda hori, guk EH Bildu eredua azkenengo hamarkadan erakutsi du gure eskualdean zeinan, eta gaina gero eta babes handiago dako herritarren partetik, hauteskunde ikusten gabitzen moan, pina gure honain hori batia beste eskala batera. Orduan, ez gatoz eser bereziki barriaz maitere igual, baizik eta gehiago igual, interbentzio
eraginkorrau bat, eta ja eskualde eskalakoa bermatzeko herri honetan koherentzia baten baitan, eta beste sondatasun batekin emuten diala egun biharreko zerbitzuak. Ongi izateaz gain, trantsizio ekologikoa ere ekosoziala aipatu duzue, bestelan lerroetako bat, zer erronka irudikatu edo aurkitu dituzue bertan? Bueno, hemen dauzkogun erronkak, desaskunde, desindustrializazio gaiara honetan desaskunde bat egon behar da bai do bai, badakigu gure kontsumoa baiara honetan izugarria dela, eta horren aurrean alde batetik ohiturak aldatu behar ditugu, kontsumo ereduak aldatu behar ditugu, eta bestalde zela baiteko neurriak hartu behar ditugu gure energia sortzeko hainbeste kontamino barik, ez da? Hola, azkar esan da. Eta horrein bihutzau, eta zer hobeto baiara bezala, erantzun bat ematen motzau gai horri, ez? Hori da nahi duguna, horregaitik da beste erronka bat. Okerez bat dimanago, lau proposamen ere aurkeztu zen ituzten ardatzonetarako. Hori da. Zeintzuk dira ardatzeko proposamen horiek? Arlo da oso potolua da, eta seguramente gauza asko kanpo jarri ditugu, eta baina lehentasuna markau bidealako. Mailera kondo esan duen moan, hemen eskualde honetan batez, baita Euskal Herri izan, dakun problema bada gure konsumo maila oso altua dela. Eskualde honetan baita, eskualde industriala garelako. Horren batez dakun erronka da, ergai fosilekiko dependentzia txikitu, deskarbonizazio gatik eta bestelako arrazio batzu gati bai. Eta bestetik, natur baliabideen konsumo eta erabilera arduratsua egin. Hori dana mundu bada, bai. Hemen lehentasuna finkatzera orduan batez biri heldu txau. Mugikortasuna eta energia. Mugikortasunan bueltako plan integral bat egitea, gaur egun dakun mugikortasunako itxurengatik eta oso lotua dauelako erregai fosilei eta CO2 emisioei, eta gero energiei lotuta gauza desberdinak, energia komunitateak sustatzea, azterketa bat egitea hemen energia ze konsumo dauen eta sorkuntzarako zeukera egon leizken, energia bulego ibiltari bat jartia pinoa kontzientziaziorako, jentia asesoraiteko, pinoa, ekintza sorta diferentia dau. Kontziente gara jarri ditugula kanpo baita oso potentian beste arlo batzuk. Urana izan lekena, bioaniztasuna izan lekela, baina pinoa plan hau baita da nolabait abia puntu bat azteko. Kontziente gara plan hauen bekula garatzen jarraitu, doitu, bestelako eragileekin partekatu, eta nolabait osatzen fan, nolabait ezin du pasau legealdi dana pentsaiten, baizik eta ia gauzatzuk urgentia dira eta ezin gara, gero fango gara denborakin zabaltzen. Hau da, pitin bat, lehentasun nabarmenen ikusi ditugunak, borri erantzuteko diseinautako bide horri bat. Lehentasun, esan behar. Bai, barkatu. Bai, Igorrek esaten dauen ari horretatik, mugikortasunean adibidez, pasau garaia hitzetatik ekintzetara, egon garaia diputatuarekin, mugikortasun diputatuarekin, jarri diogu zein dan herri bakoitzareak dauzkan gabeziak eta bierrak, eta bai baiaran zelan hobetu leiken sistema osua, planteamentu bat egin dotzau, oso eskuzabala izan da, oso jarrera hona auki dau bere partetik, eta ja, asteburu honetan ja neurri batzuk autobus batzutan jarriko dieia martxan, ez da? Esan nahi duguna, eta Igorrek ondo esan duen bezala, pasatu behar gara hitzetatik ekintzetara, eta hori da gure lana. Ez bakarrik administrazioetatik eta politikatik egin egikena, baizik eta komunitatearen onurako eta komunitateak bebai, gurekin batera lan hori indeixen. Eta gabetzia konkretuki gauza batzuetara heltzen. Baiz zalantzari gabe degoenean eta degoeneko udaletan askotan irten den gaia izan da mugikortasunaren abarkatu. Zuek esan duzu eskualde mailara zabaldu nahi zelutela guztia, eskualde mailan ere, arazoa azken finean leku guztiera antzerakoa delako. Bai, azkenien daukoguna da, arrasaten bizidan pertsona bat, antzuelan lan egiten duena, eta bere aizialdia egiten dauena atxabaltan. Orduan, azkenean bagara komunidade bat, bede bagoien darrak asko mugitzen garela, edo bizi garela, ez bakarrik herri baten, baizik eta bat bestien. Eta konturatu garena da, danok batera itzen baldin badugu mugikortasun horren alde, eta sistema bat, danondako ona dan sistema bat diseinatzen baldin badugu, asko hobetu dezakegula, batez ere kotxearen kontsumoa geizteko. Eta hori zuzen lotuta doa baita ere erregai fosilen dependentzia hori jeistearekin, hemen diozue egoera zaurgarrian gaudela, zergatik diozue hori? Euskal Herrian konsumo energetikoa eta sorkuntza oso desfaseuta dauzelako. Euskal Herrian oroar eta debagoiena bereziki, ez? Horrek eragiten dozku baita, debate sakon batzuri heltzera, ez? Industria lanpostuak osatzen ditu, lanpostu gaina kalitatezkoak eta abar, baina daku konsumo bat eragiten dauela inpaktu ekologiko hori munduko beste leku batzutara eruatia, orduan, horren inguruan eusnarketa batzuk egin behar ditugu baita zintzuak eskualde moban, eta Euskal Herri moban bebai, eta horren inguruan
neurriak hartu. Hemen ez dakit, hitzetatik ekintzetara ere pasatzereten, ala momentuz behintzat, hitz egiten ari zareten erregai fosilen kontuarekin diot. Ez, ekintzak hortara ez gara heldu. Bagabitze hausnarketa prozesu oso sakon baten, goien 2030 eskutik, eta bertan ja heldu gara lehenengoko fase bat bukatu dugu, eta ja pasatuko gara bigarren fase batera, nun ja komunidadea eta beste eragile batzuekin lanien hasiko garen ia nola hartu gai honi. Eremu sozioekonomikora joango gara orain, 3. ardatza delako hori, ze erronka aurkitu dituzue kasu honetan? Sozioekonomian berriro demografia dakun erronketakoa, bai? Aldaketa demografikoa, adituek esaten dauen ez, justu sozioekonomia igual da nik gutxien kontraten gaixa, baina prozesu honetan pertatu dau bastante kontrolaian dauen jendeak, eta esan da nola bai da demografiak ekarri dauena, aldaketa demografikoa ekarri dauena da gizartean zahartze bat, gazte falta dago, eta aldi berian mendekotasun maila handia omen dago eskualde honek. Hau da, biztanleriako ratio oso hartuta, lan adinean ez dagoen jente kopurua handia da. Horban, horrek ekarriko dauena da, nolabait gaur egun dakun langileak ordezkatzeko problema bat. Horban, ordezkapen hori da erronka nagusia, ikusten da dibez komertzio txikitan, zelako oinordeko txarako eta segidan muteko zelako erazua dauzen, industrian bai ikusten da perfil jakin batzutarako, nolabait bai ikusten da biharra nolabait estrategia bagaratzeko segida hori ordezkapen horien muteko, bai, eremu diferentetan. Hortaz gain baita, lehenengo sektoria indartzean kontu urten da, industrian baita adibidez, hemen badaku referentzial izan den industria sare ehun industrial bat, baina nolabait, bizarko egune begira eta ekonomian emuten dabitzen gora bera eta aldaketa hori begira, estrategia baten biharra ongo dela, baita hemen dauen potentzialidade hori, bizarko egunean baita erreferente izaten segiteko, hori dana iteke dau. Hor dakuna da, gu hemen eskualdean berbaiten gabitz udal eskumenez, eta udal eskumenak industrian ez dauzisa, orduan gure plana batez bideratu dugu komertzio eta txikizkako negozioei euren problematika aterabidea muteko ekintza plan bat sortzia, elikadura buru jabetzan gaixari heltzia, eta gero industriai dago gizonez, egoeran argazki bat itia, baina, konsiente izanik hor dakun kompetentziak oso limitagoa diala, ez? Hoi da baita igual plan honedakon beste aipagarrian beste kontu bat, ez? Plan hau izango dain baten guk bideratu biherrekoa, izan instituziotatik, izan herrigintzatik, izan komunidade moan, baina beste gauza batzuk igual formula biako dira interpelazio gisa beste instituzio batzueri. Azkenean guk ez dakula eskumen danak, ez? Eta sozioekonomian seguramente oso ageri izan geratzen da hori. Bai, oso agerian gelditzen da, eta guztiz erlazionatuta dau. Ze azken finean, erronka demografiko horrekin, zer ikusia dagoen zeo zer da, zuzenian, etxe bizitza den problematika gure baiara osoan, ez? Orduan, jendea behar dugu, jende bertso behar dugu, gaztiak behar ditugu, baina era berean zailtasun handia dauzkagu beraiei emanzipatzeko eta etxe bizitza duin bat lortzeko gai horretan. Orduen, zeharo lotuta dauz eta horri bebai hartu bihutzau. Tentzio dugun lekuak identifikatzeko egin die hemen ja arrasaten hasi da prozesua, tentzio dugun guneak deklaratzeko, hori ja pasau gara ekintzetara, eta uztartu behar dugu bai Eusko Jaurlaritzarekin batera dala eskumena daukena, ia nola sortzen ditugun baldintza onak pertsonak eta gaztiak bailara honetan bizi nahi izateko. Aurkezpeneko irudiak ikusten ari gara, eta aurkezpenean kasu honetan sozioekonomiari buruz hitz egitean ibili zinetenean, eta zuk ere Igor uste dut aipatu duzula, oinordekotza hori bermatzea dela, gaur egun agian debagoinean eta Euskal Herrian dagoen arazorik nagusienetariko bat, eta hemen bai proposatu edo txikizkako negozioetan laguntzeko hainbat argibideo eman zen ituzten, zeintzuk izango dira horiek? Hori justo, herritan hartu dira horrelako neurri desberdinak, eta pizkaut hori kusiko herri bakoitan seibiligaren iten horren bueltan, eta pitin bat hori gero eskualde mailara zeruan pentsau biaku, ez? Esan dago, izan da plan bat ikasturte baten garatu duna, eta pitin bada lehenengo norabidetze bat, zenez hau sartzen hori, eskuartean badituguen gauza, baina ez gura hemen esatia hau inguz, edik ondiokan gabitz horre fintzen, eta doitzen, eta pitin bat fango gara hori garatzen denporan ziar. Hau izan da, batez gurak hemen lehenengo abia puntu bat, eta lehenengo bide horri bat zehaztia. Orduan, ekintza bateria bat badaukagun arren, pitin bat nahi dute beste, eta maila badakonean hori da. Hori bigarren etorri gara berriro. Industrian ere estrategia baten beharra ikusten zenuten, elikaduren ere uste dut aldaketa bat emateko beharra ere ikusten zenutela, aipatu dugu guztia baina gainera, eta oso ondo ere esan zenuten aurkezpenean, hor ikusten ari gara, dena baina eredu publiko komunitario baterantz egin nahi duzuela.
Bai, guk azkenean beti baiara honetan lan egin dugu administrazioa bera bakarrik ezin hau egin. Orduan derrigor izan behar da, bai komunitatearekin, bai beste eragile politikoekin, eta batez ere herriarekin. Eta, sail bakoitzean dagokionarekin, edo industriarekin, edo komertzioarekin, orduan derrigor izan behar da eredu komunitario bat. Ez bakarrik, udalek bere horretan edo mankomunitateak bere horretan ebagoienan ezin dago hau bakarrik egin. Orduen, eredu komunitario horretarago joan behar gara bai edo bai. Dena dela, eta oker espaldimanago bintzat esan zenuten debagoina horretan, bai, Debagoieneko udalak, orain eskualde plan bat egin duzu, baina Debagoieneko udalak horretan eredu direla, eredu publiko komunitario horretara lan egiten eredu direla ere bai, ezta? EH Bildun kudeaketa ereduan guk uste du herritarren partaidetza sustatzea eta hortan eredu izan garela, beste politika gintza bat ekarri da mai gainera, gardena, parte hartzailea eta pitin bat egin duen berba eredu publiko komunitarioaz esaten gabitzena nolabait paradigma politiko, praktika politiko barri bat eruntza fami garela, lehen aipatu duna, gaur egun aditu diotenez hurrengo hamarkadetan izugarri aldatuko da errealitatea, aldaketa demografikoak, alderdi klimatikoa, gauza batzuk eskuertien ja, zintutarako ez dauen balixo gaur egun arteko gauzen kudeaketan segitia, ero betiko gauzak egiten segitia. Nolabait, beste mota bateko politika gintza bihar da, azkenian ditugun erronken dimensioa hain da undisa, administrazio publikoa bakarrik ez tala gai horreri aurre egiteko. Ez horretik esaten du nolabait, gura dula, nolabait beste urratu baten mutia. Parte hartze politikak oinarte garatu ditugunak udaletan izan dia hortarako pauso bat, nole gura du beste gobernantza eredu nolabait partekatu bat itia. Gura du nolabait eskualde honetan dauzen bestelako eragile sozial, ekonomiko, kultural eta barrekin partekatzia, hau da guk aurregoen aurkeztu gebena seminarizuan da EH Bilduko komunitateak urte betian egin jauen lanketa baten emaitza, gura du hor, demostratzen du, irakusten du guzedian usitzen du negoerana, zer ronka identifikain ditugun eta zer ekintza plantetzen ditugun, bai, dena txosten baten jasota daku. Gura du partekaitzia gizarteko bestelako eragile batzukin eta guazen daun artean ikera ikuspegi partekatu bat, agenda bateratu bat eta guazen danok nolabait herri agenda bat osatzera, erantzukidetasunetik, bakoitza gokion ardura hartuta eta dano batera bide bat iten, eta uste dut Debagoienean bereziki bai dauela bere ezaugarri soziopolitikoengatik baldintza egokiak hortarako, hemen badaku nolabait mentalidade eta itxaera sentimendu komunitario oso barneatu bat, gara historiko diferentetan baita modu komunitarioan oso erantzun berritzaileak emuntzakoi garaiko biharrei, kooperatibismoan sorrera hor daku, horan uste duen badeuzela baldintza batzuk benetan nolabait beste modu baten eta modu sakon hauean aurre egiteko erronka aurre iri, hemen badaku ehun ekonomiko bat zeinen helburu bakarra estan kapital metaketa soia, ikuspegi komunitario eta kompromiso komunitario ondizera kutsi dauen, horan uste dut badaukagula alietu posible batzuk, nolabait erronka honek etateko aurrera komunitate moduan, horrek mutuzko ukera benetan erantzuteko baskoz modu integral hauian dakun erronkei, pitin bat horretaz gabit. Eta erabakiguneak partekatzeaz, eta nolabait ditugun erronkak modu kolaboratibo baten erantzukizunez abordaitia ez? Aderto. Egin dugu errepaso sakon bat, aurkezpen horrena, esan duzu urtebeteko lanketa bat izan zela, seminarioan aurkeztutakoa, duela hilabete izan zen, aurrera begira, esan duzu jada hasi zaretela, hitzetatik ekintzetara pasatzen, aurrerantzan emango dituzuen hurrengo pausoak edo zeintzuk izango dira? Sakontzen ari gara, ondo esan dauen bezala Igorrek, estrategia guzti hau eta planteamendu guzti hau zelan bideratu ekintzetara. Orduen hor badauzkagu ekintza bateria batzuk, joango dienak gusten poliki-poliki, adibidez, sorgarritasun horren aurrian beti danik ikusi da adibidez aterpetxe baten biharra, eta gabitz ikusten, un izan leiken, zelan diseinatu behar dan, aterpetxe bat, inork kalien loi esteixenen, horre gauzak importantia die. Gauza estrategikoki komunitarioki zerin gehiken ardatz ezberdinetan, baina horre gauzak garrantzitsuak die. Eta esan dututen bezala etorriko gara, poliki-poliki, azten garenien gauzak aterrizetan, etorriko gara berriz, baina oso konbentzituta gauz, gure eredu ezberdin badala, Igorrek oso ondo esplikatu den bezala, guria politikagintza ezberdin bat egitea da, ze oinarteko formulak ez dituzte ez daue balio, eta hori erakutsi daue boskatu izan dauenak gaur egunera arte aldaketa baten beharra ikusten da, eta hori boskatu dutenak oso argi utzi dute.
eta guk horrei erantzunin bihutzau. Eta guk konstiente gara, etorkizunean daukogun erronkak beste modu baten planteatu behar diela. Eta ikusi esango zuegu, baina etorkizunera begira ikusiko die konkretuki ekintza zehatzak 3 lan hildo horretan. Eta guk ziur adi jarraituko dugula. Bikote mila esker gurean gaurkoan izateagatik, gurean azalpen zabala emateagatik, eta esan moduan adi jarraituko dizugu eskerrik asko eta hurrengora arte. Zuri. Zueri eskerrak.